Bai, txoria-txorikoa, bai, aberreguna dela eta ez dakit, zerbait egiteko asmoa iragarri da. Bai, txoria-txorinena egia esan da, Samamesekoa, guapo geratu da, Niri bintzate gustatu zait, bintzate futbol zelaiek ekarpen positibo bat egin dezaketen gizarte honetan. Eusko Alkartasuna. Bai, Ayuso, ezta? Eusko Alkartasuneko kasado igual, kaso hortan. Bai. Bueno, nara, utziko zaitut, bai, hasiko gala. Erarte... Jaun Andreok, bai, gaur, astelena. Bai, nire ez naiz atletik zalea amorratua, baina haizu txoria-txori ez da, modio kanta bat, askoz gehiago ere bada, ez da. Zenbat ere serki ditun gure herri handi anitz, handi txiki anitz eta santu honek, alaxe da bai. Baizue, euskal komunitateak beharko du bere eguna ospatu, hori aprilaren 17an izango da, eta bitarte horretan honezkero motorak berotzen hasteko ere luzatu diete herritarrei, hartu euskal ikurrak eta atera estropadan, dantzara plazara, mendira, akaso diasporak ere aurten sorpresarik ekarriko ote digu euskal komunitatea digitalare bada, eta bereziki globala, lehengo eta oraingo diaspora Orteizehar baita. Gibelean utzirik eta udaberriarekin bihotzak auspotzeko garaia da. Aurten, munduan zehar barreatua den euskal komunitateak parte hartuko du euskal diasporak, lehengoak eta oraingoak. Plazarat itzultzeko tenoria da. Keinu bat batera egiteko tenoria. Karrikarat, plazarat, mundu zabalerat jauzi eginez. Izan ere, batera eginez, euskal komunitateak etorkizun oparoa duela sinesten dugu. Udaberriko ikurraldia eta apirilaren 17ko aberri-eguneko keinua bateratua hor izanen ditugu laster. Plazara ateratzeko garaia da, behin pandemia gaindituta. Aprobetxatu dezagun aberri egun bat berria ospatzeko. Gainera, orain dela 80 urte Bilbon lehenengo aldiz ospatu zen aberri eguna. Ospatu dezagun denok batera, ordutik aberri egunak gure komunitatea elkartzeko izan duen gaia. Plazara ateratzeko garaia da eta munduak ezagutu gaitzan garaia da. Gure helburua elkarlanean,
euskal komunitatea batera, garai berriaren bila. Lanean gaude, eta lanean jarraitu nahi dugu zuok guztiokin, aberri eguna batera prestatzeko. Bide horretan, diaspora eragile eta pertsonekin harremanetan jarraituko dugu, interlokuzioa anitzak garatzen. Apirilak 17ko aberri egunean, keinu bat batera egiteko proposamenarekin gatoz gaur hemen. Gonbitea luzatzen dizuegu. Herritarrei, kultur eta kirol erakundeei, eragile sozial, sindikal eta politikoei, norbanakoari, taldeari, emakume zein gizon, haur edo nerabe. Gatozen denok batera udaberriko ikurraldian parte hartzera. Etxean, mendian, herriko plazan, lantokietan, edonon balio du. Batu eta astindu ditzagun ikurrak 4 haizetara, denok batera. Herritarrok batera, euskal komunitatearen ospakizuna antolatzeko garaia da. Zeugetik aldezka, atzean zeuden, bai, da, familia osoak horre jakiminarekin ikusten zen, arreta lortu duela aberri eguneko deialdi honek lehen kolpea mintzat. Beti zirikatzen zuek, bai, gerarte, bai, laxe. Aberri eguna aurkeztuta, luze eta zabal, planetan 24 orduz ospatuko den euskal komunitatearen egun nagusi hori. Aizue, irlandesek ospatzen dute eskozesek, hasi munduan barrena, bakoitzak bere ospakizun eguna badu, eta ospatzeko zere badabiltza, ezta COVID garai hau atzean utzi eta ustezko normaltasun berri horretan murriltzen hasita, aizue, emakumeon egoera aldatu alda baina, emakume ardatz elkarrizketa seria estrenatu berri dugu kolpez kolpe atal honetan, eta aurrenekoa Izortze Santin zientzialariarekin. Emakume zientzialariak gehiago beharrote dira, ikusgarritasuna beharrote dute, zer dio Izortzek, aurrera. Nik uste dut oso garrantzitsua dela emakume gazteentzako erreferenteak izatea. Erreferenteak historian zehar, baina baita ere gaur egun erreferenteak izatea emakume ikertzaileak, eta etorkizuneko erreferenteak sortzen joatea poliki-poliki, ez? Ez da erreza, oraindik ere muga askorekin aurkitzen gara, ez? Eta zientzian beste arlo askotan bezala, 2 pertsona daudenean emakume gizona curriculum berdinarekin, gizona hartzeko joera egoten da, emakumeari lotutak egon daitezkeen zenbait arazo, agotxoen artean, kontratatu behar zaitun pertsonaren ikuspuntutik arazoak egon daitezkelako, ez? Emakumeak azkenean, umeak uki ditzazkegulako, eta abar, ez? Eta hori errealidade bada, eta ni neuk bizi izan du ditut horrelako egoerak, ez? Beneran nahi badugu gazteenengan zientziarako grina hori piztu, askoz informazio gehiago helarazi behar diegu. Karrera horien edo ibilbide horien konplexotasuna azalduz, baina baita ere esan ez zenolako onurak ekartzen dituen mota honetako karrera bat egitea, ez? Azken finean, mota ezberdinetako lanak egiten dituzulako, eta zuk egiten duzuneko lana gero jendartearen onura erakarri dezakeelako, ez? Orduan, nik uste hobetu dugula, baina oraindik ere lan asko dagoela egiteko alde horretan. Baina emakume zientzialariak Euskal Herrian daude asko, eta ona gainera. Eta arlo guztietan esaten duan bezala, nik ezagutzen ditut, igual biomedikuntzarekin erlazionatua daudena batez ere, ez? Baina gizarte ikerketetan ere oso ikertzaile onak ditugu emakumeak direnak, ingenieritzan ere adituak ditugun emakume oso onak ditugu, orduan hor potentziala egon badago. Ez ditut esenak esango, esan bezala gero batzuk astuko ditudalako, baina nik uste dut gainera gero eta ikusgarriak egiten ari garela. Pandemia honek hain zuzen ere mandigulako aukera hori, zerbait ona eduki behar zuen, emakume zientzialariak lehenengo lerrora pasatzeko, eta baita ere pandemia honetan zehar gertatu dena komentatu ahal izateko, eta nik uste dut hori oso positiboki baloratu egin behar dela. Izortze 11 puntu eusen elkarrezketa osoa ikusteko aukerare baduzue, beraz ez galdu, emakumeok zeresan handia edo zeresatekorik badaukagulako, lehen lerroa aipatzen zuen, akaso tarteare egin behar da, lehen lerro horretan emakume gehiago egon ahal izateko,
Goazen Gasteiza. Aldatuko gaia pixka bat, Euskal Zinemaren astea aste honetan, Arabako hiriburuan, 11 araban da ezaztu, horren berri, Estilana lankideak. Abian da Gasteizen Euskal Zinemaren astearen 38. edizioa, Vital Fundazioak antolatutako zikloan 2021an ekoiztutako film onenak eskainiko dituzte 6 egunetan, pandemiaren aurreko formatua berreskuratuz. Goya sarietan hainbat izendapen eta 3 sari jaso zituen Maixabel filmaz gain, tartean Nora, Ilargi guztiak, El radioaficionado eta Eraso una vez en Euskadi filmak ikusgai izango dira, eta horiekin batera Euskal Herrian ekoitzitako Kinka azaletik azalera edo La Colcha y la Madre film laburrak proiektatuko dituzte besteak beste. Benetan bakarrik joan nahi dut. Nora, zer egingo duzu berarekin? Vallecas. Sí. ¿Fuiste? Sí. Yo soy radioaficionado y creo que... ¿Pero qué haces aquí? Es que yo también quiero hacer lo que tú haces. ¿Y qué hago yo, José? Tu hermano tiene más de 18 años. Ya lo pueden meter en la cárcel. Sí, hombre. Te dieron una manifestación. Qué chungo este Maserati. Euskal Zinemaren astea beraz. Arabako hiriburuan Gasteizen, baina Araban izan dute bestelakorik asteburunetan oroimenaz, errelatuaz hitz egiten da asko garaiotan. Udalek ere badute zer esan, zer egin, gertukoen ditugun udalerriak instituzioak izanik Samanigon ariketa ere egin dute eta horren berri ere badarkarte. Samanigoko udalak memoriaren parkea inauguratu du, erakustiera barrutian, ekitaldi horretan plaka bat jartzeaz gain, Arabako Errioxako errepresaliatu guztiei omenaldia egin zaie, Kilore ekimenak antolatutako ekitaldiaren ondoren hau da Arabako Errioxako frankismoaren biktimei antolatutako lehen ekitaldi instituzionala. Udal gobernuko kideek adierazi dutenez, gaur egun oraindik zaila da jakitea zer nolako ondorioak izan ziren errepresioan eskualde honetan. Izan ere, gerra fronterik izan ezarren, bertako herritarrek errepresioa jasan zuten modu ezberdinetan, ala nola, fusilatzeak, epaiketak, kartzela edo lan bataioiak. Horiek beraz, Gasteizko lankideek ekarri eta berreskuratu dituzten irudiak, besteak beste, frankismoak edota erregimenak eragindako kalteak eta herritarrek sufritutakoak gogora ekartzeko asteburunetan egindako ekimena izan dena. Badakizue, halakoetan, ekimen batzuko jartzun gehiago izatun dutela besteak baino, guk arabatik hauxe bera ekarri nahi izan duguna. Eta bestelako kontuei asteburuari begira jarrita Hernanira goaz, izan ere Hernani buru jabe ekimenarekin badabiltza. Azken garaian zertan du oinarri? Besteak beste udalerriek euren beharrak buru jabe asetzeko bideak jartzea, baliabideak, eta zerbitzu hainbati erantzuteko langileek eurek antolatutako baita kooperatibak ere. Udane Arbeo Astigarraga lankideak asteburu honetan bildutakoa segidan sakona. Gaurkoan Hernanira etorri gara eman pausua eraldaketara lelopean azoka burujabe antolatu du Hernani burujabek. Orotara 9 postu jarri dituzte zaintza, elikadura, energia, moneta, bioaniztasuna, merkataritza, etxebizitza, kultura eta telekomunikazioaren inguruan lantzeko eta informatzeko helburuarekin. Horien artean besteak beste Enerkom, Ekilur, Herrilur eta auzozaintza proiektuak aurkeztu dituzte. Enerkom da energia partekatu, autokonsumo partekaturako proiektua da. Beraz, hor, etxe batean era jarri ezin duena
gehienak pisutan eta bizigaren neurrian, hoientzako, guztiontzako energia partekatzeko aukera ematen du, autokonsumoa partekatzeko aukera ematen du. Eta balio batzuen inguruan, eta balio horiek badira batetik autonomia, enpresa handiengandik eta apur bat autonomia lortzea, autonomia horrekin ere burujabetzaren bidetik eta komunitatea indartzaren bidetik eta komunitatea indartzen den neurrian sareak indartzarekin batera nolabait osasun soziala ere indartzea. Beste alde batetik energia berritzailea da eta orduan CO2-ren isurketari eta aldaketa klimatikori nolabait geure aletxoa ere jartzea. Eta honekin batera baita ere aurrezpen bat ere lortzeko bidea ere egon badago. Proiektu honen helburua da pixka bat lehen sektorea eta bultzatzea, herriko nekazari eta abeltzainei laguntzea, hori da hasiera bateko helburua, horrekin sortu zen Herrilur. Eta, guantxa egea, salmenta puntu bat jartzen, horretan egea eta irikitzeko, Aste Santu inguruan irikitzeko prest gauden, hori herriko produktuak saldu eta herrian pixka bat, herriko produktuak ezagutarazi eta mugimendu hori emateko. Eta nekazariei eta laguntzeko. Gaur hemen azokara etorri geha, pixka bat gure informazioa izan dezan herritarrak eta ezagutarazteko ere, eta era berean bazkideak egin nahi dutenak, bazkidea egin, aukera izan dezaten bazkidetzan egiteko eta parte hartzeko gure proiektuan. Auzozaintza es un proyecto piloto del Ayuntamiento de Hernani que está dirigido a personas mayores de 65 años para que están en situación de soledad no deseada, para que se puedan volver a conectar con la comunidad. Estamos creando una red público-comunitaria que es para volverlo a conectar con su comunidad. Se está creando una figura que se llama auzozain, que sería el tendero, que sería el vecino, que serían las personas que están cerca de él, para crear esa red de cuidados. Y para eso también se ha creado la figura del bidelagun, que seríamos nosotras, que somos las personas que vamos a ayudar en ese acompañamiento. Además vamos a capacitar a los auzozains para que puedan saber sus funciones y a dónde pueden mandar esa información tan necesaria para que las personas que están en soledad no deseada no sigan manteniendo ese deterioro cognitivo y no avance en ellos. Ekilur proiektua da ordainketa sare propio bat sortzeko proiektu bat. Guk eratu dugu kooperatiba bat, herritar kooperatiba bat irabazi asmorik gabekoa, eta daukagu Espainiako bankuko lizentzi bat dirua manejatzeko. Orduan sortu dugu ordainketa sistema propio bat, biza, txartelak eta holakoa dauzkaten sistemaren berdina, baina sarea eratuko dugu bakarrikan Hego Euskal Herri mailan, eta bakarrikan gure ideia da izatea bertako dendarientzako sare propio bat. Gure helburua da saretze prozesu hau hasi hemen Hernanin, proiektu pilotu batekin Hernani burujabe proiektuaren barruan, eta gero Hego Euskal Herri guztira zabaltzen jotea pixkanaka. Helburu hau izanik, zertarako nahi dugu ordainketa sistema sare propio bat? Gehien bat bertako ekonomia eta bertako dendariak babesteko. Hainbat herritar hurbildu dira azokara proiektu horiek ezagutzera eta horiei buruzko informazioa jasotzera. Giro ederra sortu da denak helburu berarekin, herri burujabeago baterako bidean. Hori beraz, Hernanin, ez dira ez aspertzen eta buru jabe izateko, beste bat herriren bidean, urrats, oinati bezalako herriek ere, honezkero buru jabe izateko azpiegitura hainbat eta antolakunde hainbat ere garatu dituzelako. Musika zuzenean saioa
Kojok aurrekoan aipatu zidan, nola ia arrakastatxuena edo arrakastatxuenetarikoa? Hamaikako arrakastatxuena ez ote da musika zuzenean? Ba, kasi, Kojo. Baina, astelenero bezalaxe, musika zuzenean saioak joan den astean utzitako elkarrizketa laburtuta albistegi zerbitzuetatik. Eta oraingo honetan saiatuko naiz izena behar bezala esaten, baina ziur ez dudala asmatuko. Hala bai, Good Strings. Musika zuzenean saioaren eskutik, baita albistegietan ere. Gu Good Strings taldea gara, Altsabaltatik, eta hemen daukagu Eñauz Bizarreta, txeluan, Xabier Zugazabeitia, bajuan, Axel Errasti, baterixan, Oier Arregi, gitarretan, eta neu Pol Casal, abesten eta gitarran bebai. Eta 2016 urtean hasi ginen proiektu honekin. Eta oin arte hori hiru diska argitaratu ditugu. Entzuten dugu musikiak eta punk rock aldera eramaten gaitzula, edo hori daukogu behintzat amankomunian. Eta bueno, nolabait hor oinarritzen da. Momentu batzutan punk rock edo Pol etorri laiken hardcore alde bortitz horretara jotzen dugu, beste batzutan adibidez neu etorri naiken lasaitxu hauera. Egisa da dela punk rock bat lasaia, lasai entzutekoa, guri be kostautzeko askotan deskribirutia, ez? Nik esango ez dugula definiruta, ez? CD honetan igual topau dugu argizpitxoan undi fan laiken ero, baina goi ez definiruten gure abotza ero. Nik uste dut azkenean idazterako orduan, abestiak idazterako orduan bebai, dauko eskue oso ondo hartuta bat abestiei bebai, nik uste dut konposatzerako orduan. Azkenean egiten dugu eskatzen dagoen abestiak. Ikusten dugu progresioa sobre la marcha, pixkat, ez? Bagozen hementxe, pixkat intensia ematia, omen gutxia, ez? Eta botzak presentzia hori eukitzia azkenean garrantzitsua da, ez? Nik uste dut azkenean talde batek, azkenean da aktitud, eta gero, abotza kalidadia hobia gutxia, baina lehenengo aktitud, eta gero azkenean abestiak eskatzen dagoena emun, ez? Ez dago, gaizki ez da, Oñati Arrauek proposamen interesgarrian dakar kigute, badakizue, 11.eusen QRLZ horietako bat izango dugu lasterre, momentuz aparatu hau, baina 11.eusen sartu, musika zuzenean atelan duzu elkarrizketa osorik ikusteko aukera, eta bestela albiste formato honetan, portadan betan daukazue zuen zain. Eta zain ez dakit, baina eguzkari txaroten dabiltza, Koyote Tornadotarrak, izan ere, hauek ere, lan berria, single berria, fresko, aste honetan aurrerapen bat bintzat, lankide jarriko digutena, Andrea, Martxel, play, please. Hori,
eguzkiari itxaroten dabiltzala Koyote Tornadotarrak, Niña Koyote eta Txiko Tornado, eta laster gainera bira berezik interesgarria izango dute, bira espres horietako bat, Babun Show talde ezagunarekin, gomendioa beraz hemendik, ikusgarri izango delako, eta emakume musikariak oholtza gainean ikusteko parada ezin hobe ere eskaintzen digutelako. Eta bai, prestote dugu, bukarako abestia, bai? Andrea, zer esaten didazu? Baietz. Ederki, bukatzeko, lankideke presidiotela esan berri didate, badakizu, Niña Koyote eta Txiko Tornadorena aipatu dizuegu, musika zuzenean ataletik talde berrien albisteak ere bai, eta bukatzeko honezkero berria ez den talde bat, baina azken garai bereziotan gira bat eta beste abian jarri nahi eta ezin. Beraz, badatoz bueltan Phoenix Tour izenpean eta bideoklipa ere bai, Anestesia bueltan da, hementxe duzue azkena Phoenix abesti berezia dela esan du Mikel Anestesiak, beraz, honekin utziko zaituztegu, ahaztu gabe, beraz, badatozela garai berriak, zenbat kultur, ekimen, ekitaldi, kontzertu, agendak emango ote digu, buruare prest ote dugu horretarako, gaurko ez nahiko, zuekin Anestesia, gabon, aio.